1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria irratian. Musikaren tartea zabalduko dugu segidan Euskal Herria irratian Metropoli Foraleko auditorioan barneratuko gara segidan Radio Revolución entzuten ari gara eta talde horretako kideak hartuko ditugu gurean. Jurgi Ibarretxe kantaria, egunon eta ongi etorri. Aupa, egunon. Eta zurekin batera beste bi lagun, beste bi musikari etorri dira, Lander, Txato, Otaola, Trikitisa Jolea, egunon eta ongi etorri zuri ere. Bai. Eta azkenik etxe honetako adiskidea, kolaboratzailea, Charlie Ortiz, Baxuiolea talde honetan, baita Balerdi taldean ere, egunon. Egunon bai. Bueno, Radio Revolución taldea, talde berria esango dugu, baino badara matzazuez urte zenbait. Bai, zahar berria esango nuke. Osea, hemen Euskal Herrian 3 urte daramatzagu eta proiektu hau eraiki nun Londresen. 11 urte bizi izan nintzen han okupetan eta horrela, eta lagunen artean sortu genuen, musika mestizoaren inguruan, herri diferentetako jendegaz, eta han jo genuen okupa pilotan, eta gero azkenian musikari nivelezkoak sartu ziren, eta festivalen bat jo genuen, Italiara jo genuen, baita ere Alemaniara, Berlinera, eta bueno, hor egon nian 7 urte. Jurgi Ibarretxe, gogoratu dezagun, ezagutzen zaituen horrentzat, gure entzule horrentzat, zu Laudiokoa zarela. Bai. Eta bertatik duela zenbait urte nora, eta Londresera egin zenuela, bertatik Europa osora, eta oso gerrezpanago bertatik Atlantikoa zeharkatu eta Latinoamerikara egin zenuen. Bai, bizitak egin da nituen Txilera, Mapuche komunitate batzuetan egon nintzen 2006-en, 2004-en Kolombia ezagutu nuen, eta, bueno, hor Londresen Ego Amerikako jende pilo bat bizi nintzen eta erlazionatzen nintzen, orduan, azkenean erreta pizkat negon Londresetik, eguraldia zan ona, eta bizitza pizka bat holan zegoen, eta hartu nun gitarra, eta joan nintzen Ego Amerikara, eta kalian joten 4 urte terdi gano nitu. Londresen punkia zinelako? Atlantikoa zeharkatu eta bestelako erritmoak bat-batean maite zenituelako? Bai, hoi da, eta esan duen, pentsatu azkenean, nik Latin Amerika maite dut, eta haien kultura, eta janaria, eta jendie, eta hemen kristonotxa egiten du, eta, bueno, segatik ez nahi jongo area, eta bizian, eta esperientzia izan, ez? Bueno, instrumento berezia, musika tresna berezia ekarri duzu, eta lepotik zintzilik daukazu gainera, zein da ekarri duzun tresna hori? Bai, honek da txarangoa, erosi nuen Kotxabamban, Bolivian, egon nintzen bizitzenan denboraldi batez, eta da 10 soketako gitarra txikitxo bat, eta hori, esaten dute, indigenek eraiki zutela, inventau zutela, joteko gitarra, ze espainolek, inbasorek ez zieten usten gitarra jo, orduan gitarra txipi bat inventau zuten, eta gordetzeko pontxoaren azpian, espainolek zetoztenean, ez? Eta gainera oso soinu berezia, ez da? Bate soka horiek. Bai.
melankolia edo horrelako gauza bateko, ez? Eta honek jotzen da, Kolombiako hegoaldean, Ekuador osoan, Perun, Txileko iparraldean, Argentinako iparraldean, ketxuak dauden lekuetan, ez? Bueno, salto batean gazte zinela, oraindik ere gaztea zara, Jurgi... Ez horren beste. Bueno, ez horren beste. Bueno, Jurgi espada gaztea, zu ez da, ere? Ez hain beste. Bueno, kintoak zarete beraz. Bueno, gutxi gora bera, Atlantikotik bueltan etorrita, bertatik ekarri zenituen, erritmoak dira gaur egun Radio Revolución taldean jorratzen dituzuenak, ezta? Euskal Kumbia egiten omen duzue, zer da hori? Estilo horretan zer da jorratzen duzuen musika klasea? Bueno, guk rock mestizo edo, mestizai taldea eraikitzen saiatzen ari gara, ez? Baina kumbia da gehien eitzen duguna, ze da dantxagarriena eta gustoko duguna. Baina egiten dugu baita txakarera bat, Argentinako erritmoa, egiten du kandombe bat baita Uruguaikoa, eta gero, reggae pillo, ska baita, eta hasi gera Afrikako ritmoan lantzen lokalean oin, eta horrengo diskoa izango da, zabalago, ez? Eta hori, intentsioa da, euskal musika, txatorekin, trikitrizan, berak trikitrizaren kutsua jartzea, eta erritmo, ez bakarrik Ego Amerikarrak, baizik eta munduko erritmoak, nahaztea, ez? Euskal musikarekin, eta euskararekin, hemengo problematika politikarekin, eta olego. Afrika, Amerika, Europa, Jurgiren eskutik mundu osea zeharkatu dugu. Lander, Otaola, Txato, zure trikitixarekin Euskal Herrira ekarri behar duzu Radio Revolución taldea, ez daukazulan makala? Bueno, behintzat hasita gaudeia da, eta ni Jurgi ez nuen ezagutzen berez, eta bere anaiaren bitartez, Laudion badute taberna bat, eta bertan kafe bat hartzen dengoela, bere anaiarekin berbetan Euskal Herriko musika oso berdintxoa zela, zerbait desberdina egitea polita izango zala, eta batean bere anaiak hasi zen Ego Ameriketako bidea jartzen, Txilen bera gertzen zela txarangoarekin, ez dakize ondartzan edo, eta nik ikusi nituen abesti horiek, eta esan nuen zer egiten dute temazo horiek, hor, gitarra batekin jota, eta hori motibatu zidan, esaten banda on batekin prestatuta, kriston lana egin daiteke material horrekin, ez? Nola egin fusio hori, ezta? Nola gertatzen da uztarketa hori? Horren emaitza, zein da? Lankide batek esan dit, frogak egiten ari zinetela. Hau, Jose Ripiau da. Antzeko ahots bat hartzen diozue? Haiek, izan ziren pioneroak, haiek ez bakarrik, ez? Neu gorriak basikoan salsa ziren bat, edo latino kutsuak zituzten, baina guk orkesta modukoa egin nahi dugu pizkat, ez? Pizka bat dio da, ze oin gera behatxi, eta guztioke antolatzeko eta horrela, baina guk hori bateria dekogu, perkusionista, hiru haize, piano, gure duguna da pizka bat, hori banda nahiko handia. Jose Ripiau oso abesti politak zituzten, baina formatoa nahiko simple zan, igual kaleko bandan antzekoa, ez? Hori bomboa, haize bat, akordioia, eta hori eta basu eta hotxa. Orduan guk pizka bat orkesta moduan ateran nahi gera, ez? Saie da, ze, oin kristia dela eta, hasieran oso zaila da sartzea zirkuitoan, ze badauz, lau pabost talde, 6-7 daudela jotzen leku guztitan, eta zuk sartzeko burua, guk hasi gera, jada egin ditu kontzertu handiren bat, jo izan dugu udalentzako eta plazaren batean, baina oso zaila da zirkuitoan sartzea, musika hau, ondino, igual hemen Iruñan eta Bilbon, baina herri txikitan eta horrela, Latinoamerikarre musika, askok ez dute ondino digeritzen, ez? Igual punk eta heavy beti
egon da hor, eta 20-30 urte, anglo-sajon musika, oso erraz bereganatzen du jendea, imperioaren musika, baina hirugarren munduko musikak eta horrela, pizka ointxe sartzen ari die, baina kostaten zaio jendeari, ez? Bueno, pop eta rock erritmo anglosaxoi hoiek aipatu ditu Jorgik, eta zuk rock eta pop talde klasiko batean jotzen duzu, Charlie Ortiz, balerdi taldean, ezta? Ez, aritu nintzen. Bueno, nola gertatzen da, ezta? Horrelako talde batera salto egitea, bestelako oso erritmo ezberdinak jorratzen dituen talde batera. Bueno, nik esan behar dut, musika aldetik ez dudala batere komplejurik, eta ni gustatzen zaidana, ez diot begiratzen zer den, eta zer ez den, eta bueno, txikitan hemen jaio izan gara punk, heavya, rocka, eta hori izan da, azkenean gure musika sustaia, hori mamitu duguna. Baina daramatzat ja urte asko, Latinoameriketako musika edo Afrikako musika entzuten, funkia eta horako ritmoak, eta egia esan basurako bada gozada bat, ze beti izan dugu, lurrera, pum, bat, bi, hiru, lau, ez den da bala, eta musika honetan kolpe gutxiago, baina kontatiempoak eta dantzatu egin behar duzu, eta bueno, nik ezagutzen nuen beraieken jotzen zuen saxofo txailea, Ruben, Bilbon arditu izan dako boladan, eta deitu zidan honetarako, eta entzun nuen, eta bueno, musika hauek entzuteko hasieran egiten zaizkit arraruak, baina gero estek naiz jotzen, eta disfrutatzen dut pila bat. Orduan, horren gozatzera. Osongi, eta gozatzera benetan gu, zuzenean musika entzunen dugulako, akustikoa, zuen eskutik elkarrezketa bai, egiten ari gara, Iruñeko Irrintzi Dorrean, baino zuen erritmoak ere entzun nahiko genituzke. Zer entzunen dugu, zer abestuko duzue zuzenean orain, Jurgi? Ingo dugu, Gora izeneko abesti bat, gure lehen diskako lehen abestia, eta honek idatzi nun Uruguaien akordioa joten zuen lagun batekin, Estudia Sekola etxean, eta han grabo genuen arrasti batean, eta hauze da, Gora. Iritsi da benetako aldaketaren garaia helduta, garaia helduta, garaia helduta, garaia helduta, garaia helduta. Argiaren aldean jaiotakoak badakigu garela, garaitezinak eta naiz eta bizi utasunaren menpe, azkenean lortuko dugura izan azke. Garaia helduta, garaia helduta, garaia helduta,
emanando poder, madre tierra firme, defenderá su vida, igual que el aborigen nunca será sometida. Pueblos, culturas de raíces ancestrales, desde los Pirineos a las cimas de los Andes, saludan a los guerreros gritando Marichihueu, saben que el imperio no tardará en caer. Gora abestia entzun dugu, hirurekin aski zarete, txato? Trikititxa, eta zu, nik esango nuke, gora kanta honetan, zu eta trikititxa, aski zaretela. Zuzena, kanta zuzena, harina, azkarra, 80ko hamarkada, datorkit niri gogora, ezta? Bai. Duela 40 urteko erritmo azkarraiek. Bai, gainera letra ere, garai horretako borrokaren inguruan ere. Bueno, letra guztiak euskaraz dira, Jorgi? Ez, dire euskaraz eta gazteleraz, eta baditugu pare bat ingelesez. Hori, musika mestizo bat denez, hori, hizkuntza honitze nahi ditugu sartu, edo batzuk gutxienez, ez? Badaukago hortik demoren batean italieraz idatzitako abesti bat, orduan. Eta beti sustrai soziala politikoa dago zuen abestietan, zuen letretan? Bai, osea, ni berez txikitan horrelako letrak sozialak eta politikoak gehien bat idazten ditun, ointxe jarraitzen dut, baina pizka bat esango nuke gehiago barrura begira eta lurraren defentsari begira eta gure sustraiei begira. Zean, Ego Amerikan ikasi nun, herri guztiak izan ditugula gure sustrai indigenak, ez? Eta lurrarekin kontaktuan euki dugula gure kosmologiak eta erlijio antxerak, osea ez da erlijioa, baina gure izaera hola zan, eta oin galdu du hori, eta hori itea horretaz iruditzen zait oso garrantzitsua, ze euskaldunak ez gera ezer amalurra barik, ez? Eta orduan, naiz eta euskara zitxein, naiz eta instituzioak euskaldun izatu, ez badugu amalurra errespetatzen, eta pinuak, eukaliptoak, goitentzioko kableak leku guztitatik, lanteiak, ibaiak hori zikintzen, hori ez badugu zaintzen, euskalduna izateko latxa. Bueno, arrazoi handia dakoazu gainera. Garai bateko erritmo punki haiek, jebiak, oso jartzun gogorrak, bortitzak, baina zuek egiten duzuena, sustrai politiko sozial horretatik jo, baina oso erritmo alaiak eta animo handikoak jorratzen dituzue. Ez dagoela bata eta bestea kontraposizio batean jartzerik. Bai, eske, nire ustetan, ez dago zentzurik, protesta hau, baina egun guztian kabreaute, osea, iraultza berez, da, hori, sistemaren, oztopo guztien gainetik, zoriontasuna lortzea edo zoriontsu izatea, hori da, iraultzaren, harima, ez, nire ustez. Bueno, eta zenbat lan egin dituzue, orain arte, disko bat oso errezpanago, txato? Bai, lehenengo diskoa grabatu genuen 2017ko urrian, Garate Estudioetan, eta orain grabatu ditugu aurten, otsailean, grabatu ditugu Muevelo, entzun dugun abestia, eta gero programaren bukaeran entzungo dugun Mestizaia, dela kandombea, dela Uruguaiko erritmo bat. Bueno, eta estilo berekoak gutxi gora bera, lan guztiak, kanta guztiak. Bueno, gure diska oso nazten dugu erritmo desberdinak, abesti bakoitza mundu desberdin bat da, eklektikoak zaretela. Bai, adibidez goran entzun dugun abesti hau kumbiarekin hasten zan, baina gero rapa eta eskara joaten ginen, eta bapatean berriro kumbiara itxultza, jendea deskolokatzen du apurtxu bet, ez? Eta, abesti guztiak dira pizka bat ariautak, eta... Hori da, eta Atlantikoaren bestaldera, ez dakit, salto egin beharko duzu, horrelako erritmoekin, Euskal Herrian kilometroak txiki eta motz geldituko zaizkizue, Jorge? Ojala, osea, hemen, ezaten dutena, lehenko gunean Mexikoko lagun bat topatu nun, Laudion, eta esan zidan,
zaila izango dozuta hemen musika horrekin zeo zer lortzea, baina Euskal Herrian kapazak bazarete, hemendik edonora, ez? Orduan, igual, erronka da hemen pizka bat izena itzea, eta gure arteko relazioa finkotzea, eta abesti politxek eta lan politxe eitea, eta, bueno, Euskal Herria zehoz ere inostean, baina mundura zabaldu. Baina honek badu bere publikoa, iruditzen zait, ezta? Trikitixak edo folkloretik datozen instrumentoak, bestelako musika tresnekin uztartzeak eta nahazteak horrek nolabaiteko arrakasta izan du, orain arte, goze taldea esate baterako edo bestelako talde zenbaitek, ezta? Bai, bueno, ustez bai, osea, esne beltza... Bai, baina hoiek ez dakite hasieran horren gogor izan bazuten gu bezain gogor, baina guri kostatzen ari zaigu, osea, badaukagu publiko bat gure inguruan Bilboaldean. Kulto taldea zarete. Bai, Hego Amerikan egon den jendea, bidaiariak edo jendea, osea, Latinoamerikarrak, horrelako publikoa dago, gazteriako intxe, DJ-ak eta horrela, eta pizka bat reggaeton, pizka bat pop, baina ez dauz musika honetan asko sartute, Bueno, batetik bestera, bolo asko ematen dituzue, zein da egoera, Charlie? Bueno, iaz bai, eman genitela. Bueno, ez dakizen bat, 20 bat edo, izan ziren. Bai, eta, bueno, uda honetan kostatu zaigu bolo kartzea, baina orain ja baditugu aurretik, eman ditugu 3 palau, eta aurretik baditugu beste 5, eta, bueno, espero dugu gehiago izatea. Baina, karo, udan ibiliko gara grabatzen gure izan den bigarren diska, eta egin zaietuge kontzerta jo, nahiko, bueno, ibiliko garela, jotzen ibiliko garela, desente. Bueno, esan dugun bezalaxe, aurreratu dituzue, entzun dugu kanta bat, eta bukaeran beste bat, singelak, zuen urrengo diskokoak, noiz grabatuko duzue, Txato? Ondino ez dakigu ziur noiz grabatuko dugun, ze lehenengo, bueno, kantak prestatu behar ditugu, ondino, baditugu ideia batzuk ze kantak egin, baina moldatu behar ditugu, eta behin kantak eukinde, sartuko gara estudiora. Baina, bueno, udara aprobetxatuko dugu ere, kontzertu gutxi baldin badaude, bueno, hori lantzeko ere. 2019ko Durangorako prest. Ideia hori izango litzateke, ez? Durangoko azokara salto. Esan nahiko nuke, ulule.com web horri aldean, dekogula crowdfunding bat jarri dula aste honetan martxan, eta horrek jendea nahi badu diska erosi eta gero bialiko diogu dagoenean grabaute, uda ostean, diska edo kamiseta edo boloak baita kontratatu dezakete, hori, ulule.com, bilatzen badute Radio Revolución musika atarian, hor gaudela crowdfundinga egiten urrengo diskarako. Hori garrantzitsua da, auzolanean aritzeko zuekin batera Radio Revolución, ulule.com. Zuzenean, gozatu nahiko genuke, beste behin Radio Revolución taldearen beste abesti bat, Lander, Charlie eta Jurgi nahi duzuenean, beste abesti bat, zer entzutera goaz, zer kantu? Hau da Rosita, idatzi egina La Higueran, Che Guevararen hilketaren urte hurrenean, han ezagutu nune, ezagutu nuen jakin nune bere ondoan emakume bat zegoela borrokan, eta bera bezen garrantzitsua izan zela Boliviako iraultzan, Tania la guerrillera ditzen dana, eta bueno, berari buruz, eta munduko emakume borrokadari buruz, Rosa de Luxemburgo, Angela Davis, eta horrelakoak, Bartolina Sisa baita Boliviako espainolen aurka gudan borrakatu zuena, eta hori emakumei dedikata. Nahi duzunean, aurrera, Radio Revolución, Iruñeko irrintzi dorrean, Euskal Herria irratian. 1, 2, 3, 4.
Rosita, Rosita, linda florcita, Rosita, Rosita, linda florcita, nunca dejes de brillar, oh, oh, ah, nunca dejes de luchar, oh, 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 ah. Cuando el pueblo salga a la calle, allí estarás, como el viento que empuja cuando llega el huracán. Y eres la mujer con la que siempre había soñado, por eso yo te canto para que te quedes a mi lado. Ay, Rosita, ay, Rosita, ay, Rosita, ay, Rosita. Heroínas en Cochabamba, zapatistas en Chiapas, mujeres que protegen la vida en Palestina o el Sahara, mujer que lucha, mujer bonita, mujeres lindas y bravas, como Angela Davis, Bartolina Sisa, como la argentina Tania. Mujeres luchan, mujeres lucharon, mujeres lucharán mañana, como Angela Davis, Bartolina Sisa, como la argentina Tania. Rosita, linda florcita, Rosita, Rosita, linda florcita, nunca dejes de brillar, oh, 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 ah, nunca dejes de luchar, oh, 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 ah. Ay, Rosita, ay, Rosita. Ederra kanta, ni zuen managerra banitz, enitzateke negatuko, hirurekin aski da. Zertarako bederatzi. Jurgi, zu abotsa, gitarra eta txarangoa, Landa Ertxato trikiarekin, Charlie baxuarekin, zertarako nahi dituzue saxoa, klarinetea, trombona, trompeta, perkusionista, koroak, abotsak... Teklatua... Zertarako guzti hori? Taki, niri beti, hemen Euskal Herrian talde punk bat neukan eta lau ginen eta moldatzen ginen, baina gero lehen aldiz Kolombian 2004en eta gero ja Londresen trompeta, tromboiekin eta horrela jolastea, jotzea hartu nion gustoa eta da pizka bat lio antolatzeko handa oso eta horrela, baina bueno, eta ez da momentua, krisi momentua bada murriztu inbedadia horrako gauzak eta jun jende gitxio, diruagatik edo mugitzeko hori asuntoagatik, baina bueno, ni beti kontra, ni gutxienez hori como el salmón, beti horretaren kontra. Bestalde, asko interesatu zait, ikusi dut, esperientzia handia duzula kaleko musikari bezala. Nolakoa izan da esperientzia hori zuretzate, non izan zen bereziki, zehazki, eta noiz, eta nolakoa?
Bai, bueno, ni berez Txilen 2006en hasi nintzen Santiago de Txilen autobusetan kantetan. Eta gero hortikan bueltatu nintzen Londresea, eta batxutan joten nuen Thames errekaren alboan edo kaleren batean, baina ez horren beste hotxagatik, eta bueno, igual beste moduan bilatzen nuen bizitza, ez? Eta gero 2012 iria utzi nuenean, hasi nintzen Bogotan, zuzenean, joten autobusetan eta restaurantetan, eta hortikan Txileko hegoalderaino eta buelta osoa emanez, Ecuador, Peru, Bolivia, Txile, Uruguai, merkatuetan autobusetan gehien bat, eta gero restaurantetan oso erraza dan, sartzen zea restaurantera, eskaten diozu managerari edo norbaiti permisoa joteko, bi abesti joten dituzu normalean, gero maietatik pasaten duzu txanoa, eta hortikan, bideo dairu restaurante, eta egunekoroko soldata osoa dekozu. Gero autobusetan eta horrela, jendea txamponak eta horrela ematen dizkizu, pizka bat latxagoa da, zaiago, baina bueno, esperientzia oso polita, merkatuetan baita joten genuen, talde moduan malabaristekin, eta guk joten, eta gero janaria eskaten zakuekin, eta horrelako esperientzia pilo inditugu, eta oso interesantea, Ego Amerikan ez dago, hemen dagoen estruktura horren estruktura serioa, eta jendeak kalean jo dezake, janaria saldu, ez dakit, hemen dana daue oso rigido, ez? Bai, ordunan, oso egituratuta. Bai, altzatzen zara hoetik, gitarra hartu, kalera jun, eta azten zara gure baduzu diru egin, jo, edo lasaiago ematen da bizitza, ez? Bueno, Txato, kaleko musikari bezala ikusten duzu zure burua, orduinakoa zara, Gasteizko tranbian trekitisarekin ikusten zaitut, edo Bilboko metroan, zuk ikusten duzu zure burua? Bai, bueno, pasaden udaran egon nintzen Bilboko kaletan ere jotzen. Bai? Bai, eta jende asko, karo, ni talde askotatik ibilitako musikarianaz, eta Euskal Herrian leku askotan jotzen, ez? Eta ezaguna duzun jendea, geratzen da harrituta, ez? Tipo bate kriston estenatoki handian jota zer egiten du kalean, eta zergatik ez? Azkenean, ni betidanik kaleko musikaria, kalean hasi eta handitu naz, ez? Orduan, kalea betidan ere referentzia puntua edo. Bueno, trekitisarekin kalean baina normalean beste trekiti jole batzuekin. Bai, trikipoteoak batez ere jarri dela modan edo jende guztiak eskatzen du, eta gero, eskontxetan eta ere noiz behin kajo izan dut, edo beste gauzatxo batzuk. Bodas, bautizos y comuniones, BBC. BBC, bai. Hori da. Basu jolei gertatzen zaizuena da, beti laguntzaile modura. Ibitzen zaretela talde guztietan. Bai. Naiz musikarien lagundik onena. Hori da. Aizu, gure despedidian gaur bestelako zuen abesti bat gozatuko dugu zuzenean neba duzue, eta horrekin gure agurra. Mila esker haunetzi gurekin izateagatik gaur Lander, Txato, Otaola. Bai, eskerrik asko zuei ere. Trikitisarekin, mila esker, suerte handia, izan dezazula. Charlie Ortiz, basu jolea, balerdi taldeko kidea. Bai, kide hoia. Kide hoia, bai. Mila esker, placer handi bat berriz ere hemen Euskal Herrian izatea. Bai, Jurgi Barretxe, kantaria, nola esan duzu? Txarango jolea, gitarra jolea, kantaria. Zer da bestuko duzuena orain? Eskerrik asko gonbidapenagatik, placer bat da hemen izatea Nafarroan, Iruñan, eta Euskal Herri Irratian, eta joko dugu Zoriontasunaren bila dela gure lehen diskoko azken abestia. Oso ongi, nahi duzuenean aurrera eta Zoriontasunaren bila, beti, etengabe, aurkitu arte, aurkituko dugu noizbait eta nonbait. Aio. Ongizai. Agur. Bat, bi,
3, 4. Malurrarekin konektatua, gaina momentu batetik ona, izakia kamaren gandik aldertu da. Badagaraia, mentira hueltatzeko, badagaraia, gure lurra lantzeko. Auzalonean tabratzean mundu guztia batuz, gure borrokaren ostean, erendakoa jaso. Zoriontasunaren bila, ez dakigun non egongo da bainan. Aragoa zuzerian, hey, ho. Txapela buruan ibili munduan, Marian Botokoko banta ikuskila zeruan. Orde monten naizen izendan nere lurra, horren beste ditut maite hau ez da gezurra. Zuak izkali zituen sentimentu txarrak, orain ezea dakar kantu eta irifarrak. Berriro edango du zure baien ura, nere bihotza baita zuzoren lekuan. Sale de corazón y pasa por la cabeza, se convierte en canción. Lo que mi intento expresa es como una oración. Canto a la naturaleza y agradezco con esta acción mi presencia sobre la tierra. Cántole a la vida, celebrando la existencia. Creo en la gente unida, arriba la resistencia. Cántole al amor sin olvidarme de la lucha. Canto para que te alegre tu corazón mientras escucha. What did Ernesto, we like Ernest Hemingway in Spain. Irrati lokala garelako, metropoli globala. Inspired him so much.